astera horrela idatzi zuen Maialen Lujanbiok eta kantatu zuen Ze ama istaldeak, urte terdiz horrela aritu zirelako 50 euskal herritar inguru, astero Madrilera joanez, astero astea horrela hasiz. Orduko hartan, hasi berria ginengo, hemen Infozazpi irratia sortu berri zen, esperientzia eta baliabide falta izanagatik argi ikusi genuen epaiketaren berri eman beharra zegoela, beste inork emango ez zuelako, eta hala gertatu zen, Gara egunkaria izan zen kazetari bat, jarri zuena epaiketaren jarraipen osoa egiteko, eta kazetari hark egiten zigun kontakizuna Madrildik guri Infozazpi irratiko kazetarioi. Gaur elkartu nahi izan ditugu, gure eta Euskal Herritarren begiak izan zen Garako kazetari ura, Iker Bizkargoenaga, egunon Iker? Egunon bai. Eta nola ez, baita ere epaiketa hartan epaitutako bi lagun, Jose Luis Elkoro eta Teresa Toda ere gurean, ongi etorri bikote. Kaixo. Eta lehenik eta behin, iruditzen bazaizue jarriko ditugu orduko audio batzuk, nolabait testu inguruan kokatzeko, urte batzuk igaro direlako, esan bezala 2005an hasi zen epaiketa bati buruz ari gara, naiz eta erroak eginen itxieran dituen, 98an, eta beraz, orduko audio batzuk ekarriko ditugu gogora, lehenik eta behin Arantxa Zulueta, abokatuaren adierazpen batzuk, epaiketa amaitzear zegoen egunetan egindakoak, 2007ko otsaileko adierazpen batzuk dira hauek, argi esaten du abokatuak, epaiketa hark ez zuela inongo oinarri juridikorik. Bueno, aunque yo creo que jurídicamente ha quedado más que en evidencia el propio tribunal, las propias operaciones o los peritos policiales que han impulsado este tipo de procedimientos, ha quedado muy claro que no existe base jurídica para acusar a ninguna persona. Naiz eta erraza ez izan, epaiketa hura izan zelako, benetan luzea eta gogorra, eta sartuko gara epaiketaren helburuetan, gerora epaiketa hark, suposatu zuen mugarri hori aztertzera ere sartuko gara, baina lehenik gogoratu dezagon zure papera guztionetan, Iker, zu izan zinen kazetari bakarra, esan dugun bezala epaiketa hasi eta buka bertatik jarraitu zenuena, Garako kazetaria izaki bertako kronikak egiten zenituen, baina Infozazpin ere korrespontsa lanak egin zenizkigun, eta burua uste bat baina gehiago ere eman genizkizun. Lehenik Iker galdetu nahiko nizuke, kazetari bezala zer nolako esperientzia izan zen zuretzat epaiketa hura eta hark ekarri zuen guztia. Esperientzia moduan, ikuspegi profesionaletik sekulako esperientzia izan zen. Nolaiteko bertigoare bazego, mundu guztia jakitun zelako gauza historikoa zela epaiketa hori. Lehen aipatu duzue Burgoseko epaiketarekin atxekotasuna aipatu egiten zela, ez dakite, gara historiko ezberdina ziren, baina tankera hori hartzen zuen epaiketak, eta lehen lekuko izateak, eta batez ere lekukotasuna eman behar izateak egunero nolaiteko otxikara zakit, baina nolaiteko urduritasuna eragiten zuen. Sekulakoa zelako, eta gero baita ere egunean ikusten genituen gauza asko azaltzeko zaila zielako. Hau da, epaiketako egun asko esperpentikoak izan ziren. Goatzen naiz telefonoz hitz egiten genuenean, minutu batzutan azaltzeko eskatzen zenidatenean, eta ni batzutan zerura begira jartzen nintzen, eta alber nola kontatuko dute 5 minututan ordu hauetan bizitzan ditugunak. Egia zen, nire sentsazioa zen, idatzi baino, edo telefonoz izan baino, DVD bat egin barko litzatekeela epaiketako saio bakoitzakin banatu, eta jendeak ikustezan hori guztia zer zen, ez? Angela Murillo aipatu egin da, orduan ezagutu genuen zer zen epaile hura. Eta alde batetik hori, bertigoa bazegoen gauza historikoa zelako, mundu guztia horren jakitun zelako, eta ni hortze goten zelako, egia da, urte egun askotan, ni bakarrik, bai. Casa de Campoko bulego hartan, kazetari bakarra, momentu puntualetan da jakinetan, kazetari gehiago tortzen ziren, baina bestela zu bakarrik. Bai, eta oso areto handia zen, ustez 50 kazetarintzako prestatuta zegoela, eta egia da lehenengo egunea, lehenengo 2-3 egunetan, beteta egon zela, morbuare bat zegoelako, Madrileko edabide asko joan zielako, baina eguna joan ziren, kazetaria joan ziren, eta azkenean, egun askotan, hori biltzen gintzen, ni bakarrik, eskerrak auzipetuek ere bere
abian leku hartu eman zidatela, eta babestuta sentitu nintzela, baina ikuspegi profesionaletik gazi gozoa izan zen. Pentsatzen dut taldeko beste bat ere bihurtuko zinela, humanokei diot ere, ez? Kazetari bezala bai zure lana eginez, baina gero auzipetu guztiekin eguneroan egotea eta horrek sortuko zuela beste harreman mota bat. Teresa, Jose Luis, zer esan Angela Murillo epaimahaiburua aipatu dugu, ez dakit errealitate gordina ez balitz, hori guztia izan ziteken antzerki handi bat, esan genezake, zentzugabekeria horren erdian, emakume hau, bere frivolitatea, ateraldiak, zer nabarmenduko zen? Bai, ondo, zan duzu, antzerki bat esan zen. Erak, ia, hasi baino lehen hau, bazekiten zein behar zuten, eta zelan gezurra zen, antzerkia esan zen. Antzerkia, eta, antzerkileak Murillo zen ondo prestatuta olako papel bat egiteko, eta ondo egin zuen behen papela, ondo betezun. Gutako, lotzagarria eta barregarria. Barregarria hain gogorra espazen ezen. Zoritxarrez, antzerkia, baina gogorra eta emaitzak gogorrak izan ziren. Gudanak espetxeata bukatu binuen, gezur batekin. Bai izan zen epaiketa bat, eten zena, mordo bat aldiz, bai, auzipetuak altxatzen zirelako, edo txalo egin, edo komentarioren bat egiten zelako, edo... Bereziki hasieran eten zan, zeren hor zegoen dokumentazio falta, eta ezaki zer, eta gogoratzen dut, batzutan, astelen goizean area joan, eta astelen eguerdian bueltatu izan ginen baita ere. Osea, klaro, horrek suposatzen zuen guztiarekin, aterpe hartuta geneukan 3 egunetarako, baina, holako gauza ezberdinak eta bai, etenaldiak egon ziren, gero guk ere gure gauzak egiten gendun, gogoratzen dut bereziki, jarraien epaiketa izan zala duela urtebete lehenago edo, eta gure epaiketa bitartean aterazan Supremoko ebazpen definitiboa. Eta gogoratzen dut, eguerdi batean, sartu ginen epaigelan, eta ez eguen inor, baina enpapilatu gendun. Egin genitun pankartak folioekin, eta hori pini genitun. Eta, klaro, gero ja sartu zen tribunala eta tribunala hola begira, pues, klaro, beste bat, ez? Gu salatzen, zer gertatu zen Supremoan, ez? Baina, bai, epaiketa oso gogorra izan zen, oso garai gogorrak bizi izan gendun, lagun batzuen egoera pertsonalak ere oso gogorrak ziren, gero, baina nik azpimarratuko nuke, orain 10 urte pasata gero, eta espetxeratua izan genituenean, eta hori guztia, geratu zait impresioa da, hor sortu zala, hor nabaritu gendula taldearen indarra, ez? Eta nola ezberdinen artekoak, nola momentu batean gauzak lantzeko gai izan ginen. Zeren pentsa ezazu oso jatorri ezberdinako jendea zegoen. 57 pertsona hauen artean, ez? Eta ekintza amankomunak egin behar genitun. Horrek suposatzen zuen dialogo eta elkarrizketa eta bakoitzaren ikuspuntua lantzeko ahalmena landu gendun ere bai, ez? Eta gero, hor zegoen, alde hori, alde politikoa eta nola, eta gero alde humanoa ere. Egia da, talde oso heterogenoa zela, baina hor sortu zen harreman bereziak, horrek ematen zuen indarra, sekulakoa izan zen. Eta nik uste dut, eskerrak horri, ze bestela hor hilabete horietan guztietan, are gauza txarragoak gerta zitezken. Euskal Herriko gizartearen aurrean nik uste dut oso garbi geratu zen. Hori fartza hutsa zala, eta gu hori tokatu zitzaigun papera gure prozesazu bezala edo epaitu bezala, zan Euskal Herriaren izaera, borroka eta hori guztiari eustea eta esplikatzea. Eta Jose Luis bezalako pertsonak hor jokatu zuten papera oso garrantzitsua izan zen. Gogoratzen dut ere, nola eguna 1888 aldeko egunare egintzen, Urdiaingo kanpetan, egin eguna egiten zen leku berean baita ere, eta gauza mordoa antolatu ziren urte haietan, baina pixka bat helburuetara jota ere, eta bukatzen ere jo behar dugulako solasaldi hau, nahiz eta luze jarraitu genezaken. Zer esango zenukete, zein izan zela epaiketa honen helburua,
eta lortu ote zen helburu hori. Helburua ez da, esan da betidanik ezkera bertzalea mostea eta desagertzea. Eta hortarako PNV-en laguntasun die eukidu, eta zorionez ez du lortu. Baina zirelaekin lehenengo intentua esan zen. Gu epaitu eta danak espetxeatu gintuzten. Gero, eden ardura hundienetaikoa zan egin egunkaria. Eta pentsatu egunkaria Espainiako Consejo Ministruan askotan egon zen hori izteko asmua, baina ezien ausartu Aznar etorri arte. Aznarekin ausartu ziren, PNVek asko lagundu ziolako. Bai, zerake aldantzak eta atutxak eta horrekin zuten adierazpenak eta horren posizioarekin, epidizioten alfombra gorria, hori erabaki hartzeko Aznarri. Bukatzeko, Teresa. Bueno, ez dakit nik, beraiek ja valorazio politikoa egin dute, eta nik lehen ere aipatu ditut gauza batzuk, nik bukatuko nuke, hori, gogoratzen Gorostidi, bai Aranguren, baita ere Antxono Jokegi, eta baita ere gogoratan nahi nuen duela urtebete zendu zen Maite Mendiburu auzipetuaren senarra Pako, pixka bat islatzen du, ze sufrimendu handia egon zen, eta oraindikan bere ondorioak izaten jarraitzen du, epaiketa guzti hori humanoki. Ez bakarrik auzipetu eta preso egon garenentzat, baizik eta gure familientzat. Eta horrek ekarri duen sufrimendu, estresa eta ondorioak hor daude, betirako. Eta bizitza osoa markatu digu gertaera hori, ez? Baina hala ere, aurrera egin dugu, aurrera jarraitzen dugu, jende askoren babesa izan dugu, sentitu dugu, eta nik uste dut horrek indarre eman digula aurrera egiteko, eta humanoki ere aberaztu gara, eta hemen gaude, gaur egun, eta espero dezagun urte askotarako eta Euskal Herriari hori garai berri hauetan ere gure aportazioak nik uste dut bakoitzak bere lekutikan egiten jarraitzen dugula.